erakunde aurreratu batek emaitza onak eta orekatuak izan beharko lituzke. Interes talde desberdinei dagokienez eta kudeaketako elementu guztietan. Estrategia, bezero, pertsona, gizarte eta berrikuntzan. Horretarako, irizpide egokiak eta hobetzen lagunduko diguten helburuak ezarri behar ditu. Honako hauek kontuan hartuta. Datu historikoak, joerak eta abar, lehiakideek eta beste erakunde batzuek lortzen dituzten helburuak eta emaitzak, helburu batzuen eta besteen arteko kausa ondorio erlazioak, bai eta helburu horiek lortzeko eta helburu batzuen eta besteen arteko koherentzia bermatzeko landu behar ditugun prozesu, proiektu eta jardueren artekoak ere. Era berean, erakundeek ebaluaziorako eta emaitzak neurtzeko sistemak izan beharko ditu. Arlo garrantzitsu guztiak, fidagarriak, eraginkortasunari eta behar den segmentazioari buruzko informazioa ematen dutenak. Ebaluazio sistema horiek, elkarrizketak, inkestak, talde fokalak, azterlanak eta ikerketak, bezeroen laginak, errendimenduaren barne adierazleen bateriak eta abar izan daitezke. Erakundeen emaitzak, izaera eta garrantzi desberdinekoak dira. Horregatik, haien jarraipena erakundearen barruan maila desberdinetan eta maiztasun desberdinarekin egin beharko da. Batzuetan, urtekoa, hiruhilekoa, hilekoa eta abar izan daiteke, beste kasu batzuetan berriz, egunerokoa edo are jarraituagoa izango da. Erabakiak hartu eta sortzen dituzten prozesuak eta jarduerak behar bezala kudeatu ahal izateko. Emaitza estrategikoak. Horrela deitzen diegu, epe luzerako asmoa eta erakundearentzat estrategikoak eta garrantzia handienekoak diren helburuak zenbateraino lortu diren ebaluatzeko bidea ematen duten emaitzei. Beste emaitza batzuk ere estrategikoak izan daitezke. Erakundearentzat duten garrantziagatik. Bezeroei, pertsonei, gizarteari edo berrikuntzei buruzko emaitzak hain zuzen ere. Horretarako, baliagarria litzateke alderdi hauek neurtu eta ebaluatzea. Zenbateraino gauzatu diren erakundearen misioa, ikuspegia eta balio eta kulturaren edadura eta epe luzeko zein laburreko helburu estrategikoak. Ekonomia eta finantza elementuak aukera emango digutenak erakundearen sendotasuna, kaudimena, likidezia, errentagarritasuna eta abar jakiteko. Adibidez, funts propioak, balio erantzia, mozkin gordina eta garbia, eskudiru fluxua, zirkulatzailea, mozkinak, dibidenduak eta abar. Salmenta zifra orokorrak, bezero kopurua eta abar. Merkatu bakoitzean eta produktu zerbitzu tipologia bakoitzean lortutako merkatu kuotak eta abar. Teknologia berrien, informazio sistemen, antolamendu eta kudeaketa sistema berrien efikazia eta efizientzia. Bezeroekiko emaitzak. Gure erakundea osatzen duten bezero zuzenei, eta hala badagokio gure bezeroen bezero direnei dagokienez, ezarri ditugun helburuak eta estrategiak zenbateraino lortzen ari garen jakiteko aukera emango digute. Horretarako, baliagarria litzateke alderdi hauek neurtu eta ebaluatzea. Bezeroen gogobetetzea ondorengoekiko. Gure produktu edo zerbitzuak, prezio balioa, kalitatea eta fidagarritasuna, ematen diegun informazioa, eskainitako arreta eta babesa, gure sare komertziala, saldu ondorengo zerbitzua, arreta eta kexen zerbitzua, eta abar. Gure bezeroen fideltasuna. Iraupen edo txandakatze indizeak, erosketa errepikapenen bilakaera, beste bezeroei gomendioak, eta abar. Barne eta kanpo adierazleak. Nobedade bat merkatuan sartzeko erantzun denbora, aurkeztutako edo onartutako eskaintzak, jasotako kexa, iradokizun eta ideien ebazpena erantzun denborak eta abar. Efikazia eta efizientzia produktiboaren adierazleak. Unitate, denbora, kostu, material, instalazio eta abarrekin lotuta egon daitezkeenak. Hornitzaileen errendimenduaren eta hauen kudeaketaren inguruko adierazleak. Pertsonekiko emaitzak. Gure erakundean parte hartzen duten pertsonek,
langile egonkorrak, behinbeineko langileak, voluntarioak, prestakuntza edo praktika prozesuan daudenak, eta abar, zer pertsepsio duten jakinez gero, beste errendimendu adierazle batzuekin batera, aukera izango dugu haiekiko lortu nahi ditugun helburuak zein neurritaraino gauzatzen ari garen ebaluatzeko. Horretarako, baliagarria litzateke alderdi hauek neurtu eta ebaluatzea. Pertsonen gogobetetasuna ondorengoekin. Gure hautaketa prozesuak, barnekoak, ordainsariak, lan baldintzak eta giroa, gaitasunen garapena, komunikazioa, aukera berdintasuna, parte hartzea, motivazioa, partaidetza arrotasuna, talde lana eta abar. Lidergo gaitasuna bultzatzearekin zerikusia duten jardueren emaitza. Gure langileen leialtasuna edo errotazioa. Istripuak edo bajak, laneko absentismoa, osasun fisikoa eta psikosoziala sustatzeko ekintzen eraginkortasuna eta abar. Gizartearekiko emaitzak. Horiei esker, jakingo dugu geure buruari ezarri dizkiogun helburuak eta estrategiak zenbateraino lortzen ari garen. Gure gizarte inguruneari eta ingurumen alderdiei dagokionez. Horretarako, alderdi hauek neurtu eta ebaluatu litezke. Gure gizarte ingurunean garrantzitsutzat jotzen ditugun interes taldeek edo iritzi liderrek zer iritzi duten gure helburu, lorpen eta izen onari dagokienez. Erantzunkizun soziala duen erakundea garen aldetik. Jasotako sariak, ziurtagiriak edo aintzatespenak eta arauak ez betetzearen ondorioz jarritako zehapenak eta abar. Gure ingurunearen garapen ekonomikoan, prestakuntza mailetan, hornitzaileei eta abarrei emandako laguntza. Lehengaien, energiaren eta uraren kontsumo bilakaera. Arlo hauetan lortutako hobekuntzak. Energia, efizientzia, ur kontsumoa, kutsatzaileak ez diren edo gutxiago kutsatzen duten materialen erabilera, birziklapena, emisioak, sortutako bilgarriak eta hondakinak, kutsadura eta zarata mailak, garraioa eta abar. Berrikuntzaren emaitzak. Berrikuntzaren emaitzak interpretatu, aztertu eta ebaluatzeko orduan, honako hauek neurtu eta ebaluatu ditzakegu. Egindako iradokizunak edo ideiak, erantzuteko epeak eta abar. Merkatu ikerketetan, IGEIGEN, metodologietan, teknologian edo digitalizazioan egindako inbertsio eta jarduera adierazleak. Proiektuei eskainitako orduak, gure ingurunearekiko lankidetzak, ezagutza berriak eskuratzea eta abar. Berrikuntzaren ondorioz lortzen ari garen emaitzak, bereziki izaera estrategikokoak, adierazleen bidez. Esate baterako, azken urteetan garatu ditugun produktu edo zerbitzuen bidez lortutako salmentak edo irabaziak. Horiek erabiltzen dituzten bezeroen kopurua, prozesuen denbora eta kostuak murriztea, erakundearen kudeaketa hobetzea, bezero berriekin edo merkatu berrietan jardutea, interes taldeen gogobetetasuna hobetzea, eta abar.